Azaroaren 23tik abenduaren 3 bitartean Bermeoko kalea kao bizi eta belarri prestez beteko dira, hori dela eta hauntxekutan bai, bideoaren bidez, euskararen aldeko hautua egiten duen herritar eta langile publikoen jarrera agertarazi nahi du Bermeoko udalak. Belarri prest eta hau bizien garrantzia azpimarratu nahi da, esparru publikoan eta herri mailan euskarak Bermeon nagusitasuna eta indarra hartzeko beste pauso bat egitea, hori da bideoaren helburua. Eta horrela hasi nintzen, euskarazko klasetan Jose ezagutu nuen, eta klasetan ikasi nuenari esker, itxaso eta Jabi ezagutzen ditu. Apa, kuadrilla! Egunon, jo! Amen, apurke! Bai! Lasu? Aguanta bat emoten, rompela zetik edo... Bajo bizi zara oso. Aprovechen bide hau gratis ez da? Benetan. Egunon bat pasa ba? Bardin, egongo gara. Herri honetan bizitzea opari handia izan da hizkuntza berri bat ikasteko orduan. Oso jende alaia eta atsegina delako. Dale, zerrendi imeiz bota, Venga, bango hori agur. Hola, Arratsaldeon. Abi, Arratsaldeon. Libro batakart, apurtzu bete berandu, Ederto. bai, azterketak azego nahi, bezin izan dut harina bakarri. Benetan beberandu. Urrengutan akordara itxeko, aurretizia, zintxarrizea, WhatsAppa botako.